Berena, eskerrik asko. Zuei. Gure gonbitean hartzeagatik. Oso bitxia da, Txapikoekin zuri elkarrizketatzeko ideia lantzen ari ginen egun horretan, Juan G. Andresen argazki bat eta zure txio bat ikusi genuen, zeinean agertzen zinean Victoria Eugenia klubean pianoan, eta horri iragartzen zen duen grabazio bat edo egiten nahi zinela. Orduan, ezinbestean elkarrizketa hortik hasi behar du. Disko berria lantzen ari zara edo landu duzu? Bai, grabatu genuen maiatzaren 18an, Victoria Eugenia klubean, larun bat goiz batean, eta atzo egin genuen edizioa, kantuaren ordena eta gauza horiek. Diskoa ateako da udazkenean, eta piano solo disko bada. Azkenekoa izan zen 9 ganbera pieza, ganbera talde bateako idatzitako lan bat. Eta, bueno, iaz egin nun beste lan bat, baino kajoian dago. Saiatu nintzen estrenatzen edo grabatzen, baino da orkestrako lan bat, baina geratu da kajoian eta orain kontan esan nun, egingo dut zeozer posibilista izan beharra dago, eta zeozer pianorako, eta, bueno, espero dut azkenean argitaratzea eta torren urtean kontzerturen bat egitea. Ondo, zukia ibilbide luze eta oparoa daukazu, jazz munduan oso murgilduta ibili zinean, estilo askotan, nik gehiago zure ibilbidea ere pop munduan oso ezaguna da, eta hor, nik konsideratzen zaitut maisu bat zarela musika estilo horretan. Bueno. Baina orain, uste dut, okerrez banago, musika klasikoan edo, piano jole klasikoen modu horretara jo nahi dezula? Bueno, bai, azkeneko diskoak izan dira 9 ganbera pieza eta bestea trioena, eta hau piano solorako. Musika klasikoa nik ez nuke hori esango ez, baina bai gertuatzen nahi naizela. Dana hasi izan, orain dela 20 urte edo, La Buena Vidakoek eskatu zidatela orkestra moldaketak, euren diskotarako. Eta orduan hasi nintzen fijatzen orkestraren papera pop taldeetan, ezta? Eta nola, adibidez, Beatlesen kasuan, George Martinen moldaketak edo beste asko. Eta orduan hasi nintzen gerturatzen sonoritate hortara. Eta pixkana, hemen gaude. Nik uste musikari klasiko batek ez lukela esango, hau musika klasiko disko bat dela. Baina, hor gabiltza. Nik uste, edo igual kontu tekniko egiak direla, ez da, baina disko hontan saiatu izan naiz musika interpretatzen beste modu batean. Pop musikariok dakagu metronomoa oso barneratuta, zu dakizu. Eta, esaten dela, bateri jole baten ezaugarri importantenetako badala pulsoa, ez da, eta metronomoa izatea, hori oso importantea da. Eta hori musika klasikoan ez da gertatzen. Eta ni behar nun orain egiten dudan musikarako tempo aldetik malgutasun pixka bat. Hau da, motibo bat jo, motibo bat entzun, eta gero arnasa ustea. Eta tempoarekin jokatzea, retardandoak eta atzelerandoak, eta gero rango dinamiko gehiago pop disko batean dana ia dena konprimituta dago. Oso konprimituta, dana oso presente izateko eta indar gehiago izateko, indar edo. Baina musika klasikoan edo beste musika batzutan, entzun daiteke piano pianisimo bat edo fortissimo bat eta arrango dinamiko oso handia da. Eta ni behar nun malgutasun hori eta gero konposatzeerako orduan harmonikoki, erritmikoki beste aniztasun bat eta beste aukera batzuk, ez da. Hor, gainera zuke diskoaren prozesurako behar izaten zu denbora bat, ez? Esan edo, imaginatzen egin naiz dakidanagatik zurekin hitz egin da obra bat egiten ari den margolari hori, ez? Pareta hor daukat, ahi da lanketa bat egiten, zuk disko honekin ere denbora behar izan duzu propio diskoa prestatzeko, ez da? Eta burua pixkat horretan bakarrik. Bai, eta jarraian egitea. Nik ezin dut adibidez, orain aste libre bat balin badakat, zeozer egiten hasi, eta gero beste gauza batea eta ezin dut. Hori enkarguekin eta bai, baina halako disko batekin ez, behar duzu
prozesu luzea da, eta prozesu hortan sartzeko murgiltzeko denbora bat, ezta? Adibidez, itsasoko ondoa jotzeko behar duzu pausoz pauso jutea, eta gero igotzeko deskompresio, badaude fase batzuk. Orduan, denbora hori zenbat zer dira, asteek, hilabeteek, zenbat denbora? Bueno, hasi nintzen abenduan, eta egin dut dana segidan, konposatu eta gero prestatu eta grabatu orain, oseak 5 hilabete. Zu oso langilea, zera. Ez zaitugunok badakigu hori, esan nahi detena da, zuri inspirazioak lanean harrapatzen zaitula, ez? Bai, lanean. Ni egun osoan nago zeo zer egiten. Eta bai, ez bazaude hor, ez da nik ez... Bai egiten detela pasiatzen, hori kuriosoa da, bai gertatzen zaidan niri behintzat, ez dute zer sortzen, baina bai ordenatu egiten ditudala ideiak, edo bai, gauzak enkajatzen hasten dira gauza batzuk. Oker ez banago, disko prestatzeko ez zea pianoaren gainean egon, ez? Oker ez banago, zuk buruan ideiak lantzen juntzea, gero hori nolabait antolatzeko ordenagailuaren bitartez baliatu zara, eta gero ondoren pianoan jarri zara. Esplikatuko diguzu pixka bat? Bai, hori gertatu zen trioen diskoarekin. Orduan idatzi nun pianorako, biolinerako eta akordeorako. Eta zer gertatzen zen, nik biolinaren soinua buruan izan da, nik ezin nuen bi eskukin hori jo. Eta orduan betxatzen nuen melodia buruarekin, baino jo gabe. Zer gertatzen da, eskuak bere kabuz doazela. Akoratzen naiz adibidez, txideak esaten zuen 20 urtekin edo oso ondo marratzen zula eskuinarekin eta erabakizula ezkerrarekin marrazteko, denbora gehiago izateko, pentsatzeko eta eskua burua baino askarragoa ez joateko. Halako gauza bat gertatu zitzaidan niri, ezta? Eta orduan konposatzen dut teklatuan, apuntatzen ditut ideiat eta juten naiz konposatzen, dana forma ematen, eta behin obra bukatuta, pieza guztiak bukatuta, orduan bai pianora eta beste fase batean hori ikasi eta interpretazio lana egin. Horrek esan nahi duzuk buruan musika nota horiek eta oso presente dituzula, ez? Batzuk esatute etengabe toki beretik pasatzen diana begiak itxita ingo luketela bidea, batzuk musika konposatzeko behar da instrumenturik gabe ere gaitasun hori daukazu. Zer da, erronka handi bat izan da zure zera disko hau? Besteak bezala. Ez, baina, karo, arbatu behar zaitu, hori egiten bestela ez da gertatzuko, ez da. Eta ni erabaki behar dut egitea bestela, nahiago dut beste gauza bat egitea, ez da. Pasiatzea jun, haidez. Ondo, grabazioarekin pozik zaude, esaten dezunagatik, askotan disko batean, talde batearentzako erronka handiena lan artistikoa da grabazioarena. Ondoren datoz ondorengo lanak, izenburua jarri, kantua kantolatu. Hortan zaude, diskoa oso bideratuta daukazula, ez da? Bai, goiz batean grabatu eta beste goiz batean edizioekin. Ez dago, halako disko batean ez dago tranparik. Ezin da metronomori gabe grabatu genuen, orduan ezin da aldatu, ezin da moztu, ezin da editatu. Orduan prozesu azkarra da. Gero bai lan autoproduzioa da, eta orduan lan extra musikalak daude, ez da. Fabrikazioa, gero aurkezpena, gauza horiek. Bulego eta kudeak eta... Bai. Nik hori ironiaz esan manizu, baina zu orduan modako joerara batu zara, ez? Autokoizpenera, ez? Horregatik egiten dut, bestela. Autokoizpenak ematen dizu askatasun hori, baina bestaldetik egia da, baino gehiago sentitzen dizula behar bada bakartasun hori eta zailtasun horiek, ez? Bidean goraiteko, eguneko kasu oso handietan, ez, autokoizpena hori da, zure kabuz eta bakarrik egin behar dezun bide luze bat, ez? Bai, eta, taldea bat baldin bakazu, ez, asentzia partekatzen, baina ez da kasua,
Eta gero ni disko asko salduko banu, orduan, igual izango nuke beste bat aldean, ondoan gauza horiek egiteko, baina ez da kasua. Orduan lana da, baina, ez dago beste remediorik eta... Ondo. Eta diskoa gero, atera eta aldara defendatu egin behar da, ez? Segun ze eta musika motaren arabera, instrumentazioen arabera, zure kasuan behar-beharrezkoa da piano bat. Orduan, behar bada eskaintzak egiten dizkizute halako teklatu edo ezakitza gauzekin, eta hori jendeari koste egite zaio ulertzaino. Defendatu ezazuzu pixkat hori, zergatik egin? Bai, zaila defendatzea, eta ez halako proposamenak egiten duen jendeari esatea, baizik eta adibidez, pentsazazu hemengo edo talde pop bat egin behar dula zuzeneko bat. Eta esaiozu bateria batekin ez grabatzea, baizik eta sinte batekin edo bateri jole horrek jo dezan bateria sintetiko batekin. Ez, esango nuke, ez da... Ez seguruan sartzen. Ez, eta baina pianoarena asumituta dakagu hori gauza normala da eta garestia da. Bai, errekonozitzen dut, garestia da lokatzea, afinatu behar da, espazio asko okupatzen du, baina, karo, nik batez ere piano soloan jo baldin badet, orduan benetako piano bada. Grabatu dezun disko horren, antza handia izan. Bai, eta publikoa entzuteko benetako musika, eta gero zu jotzerakoan ere, ez da gauza bera, teklatu bat jotzea edo benetako piano bat. Eta benetako piano batek ematen dizu erantzuna, eta horrek eragiten dio musikari. Eta eraberan beste musika estilotarako ez da zalantzan jartzen, baina zure kasuan badiri horrek ateak izten dizkizula, hau da, mugatu egiten da, musika eskoletan nun jo behar dezu orduan, ez? Ez dakit, baina bai, nire kasua bai piano bat alokatu behar da, eta hori dirua da, eta horre garestitzen du kontzertua. Zuk ala ere, zuzenekoak modu taldean eta masiboan da pixka talde batera utzita daukazu, ari zara gehiago orain azkeneko urtetan, edo azkeneko denbora honetan gehiago izara zure lana bidatzen musika eta zinearen arteko bide interesgarri horretan, ez? Nahi hartutako erabaki bat izan da. Bai, azken urteotan gertatu da jaso ditu dela hainbat proposamen musika sortzeko. Eta bestalde, nik uste fase bat ja bukatuta zehola, eta besten jira hundietan eta gotzearena. Eta, orain denbora osoa eskaini nahi diote musika sortzeari. Ez dakit atorren urtean zehingo deten, baina orain bai. Eta gustora nago, eta, zinematik etorri zaizkit hainbat proposamen, eta, zinemarako musikak Bernard Herrmannek kompositoriak esaten zuen, ez? Bi abentalia dauzka. Lehenengoa, egiten dezula, konposatzen dezuna, bere ala entzuteko aukera dakazula. Grabatzen dezu eta ja entzute dezu. Ez da geratzen hor kajoi batean ez? Eta bigarrena da, hortaz kobratzen dezula eta bizitzeko aukera ematen dizuela. Zazkenen ogibide bat izan daiteke ere? Baita. Aipatuko ditugu beste adibide gehiago, bat zehazki eta berriki gertatu dena da Buster Keatonen filmen inguruan enkargu bat jasotzen duen, eta bere filmen gainean zuzenean musika egintzen duen, eta bertan izan ez gineontzako kriston kritika onak jaso ditugu. Okerrez banago Donostian eta Bilbon egin dituzu aurkezpenak. Bai, ondo juntzan, eta oso polita izan zen. Zer da, opari moduko bat, olako proposamen bat egiten dizuen? Bai. Proposatu zidaten lehen ere beste aspaldin, baina ez ni beste gauza batzuk egiten nahi nintzen eta ezan posible izan. Baina orain kontan bai, eta izan zen Buster Keatonen zikloa irikitzeko proposamena, eta nik, egia esan, nik ez dut zinema mutua ezagutzen, oso gauza gutxi.
gauza gutxi. Eta pasazidaten pelikula ikusi nuen, eta zer da, kriston deskubrimendu da izan zen. Motivazio handia izan zen zuretzat. Bai, ez nuen ezagutzen bazterkiton. Estena solteren bat bai, baina... Eta hasi nintzen YouTubeen dago bere filmografia osoa, laburrak eta luzeak eta dena ikusten, bere memoriak irakurri nituen, eta, bueno, diloatu eta geratu nintzen. Oso bere aurpegia, bere... Nola tipoa, bueno, bere gajak eta nola begiratzen dio munduari, tipoa. Ze aurpegi horrekin, nik ikusten etor, halako, ez dakit, jarrera existentzial bat, ez? Zer mundu da hau, ez da? Zer da, zer da gertatzen? Nola egiten dio da nik aurre hau guztiari, ez honi guztiari? Eta beren oso jokabidea aktuala dela ere, izan ziteken, ez? Bai, horregatik. Eta, bueno, egin nuena izan zen nire repertuarekin eta disko berriaren zenbait piezakin, halako komilartean soinu banda edo. Eta, bueno... Baiz, ez dugu ziber bigarren mailan zure sorkuntza lana erantzi zeniola, bazterkit honen ez zenula interpretatu beste musikatik, eta zure izan zen. Bai, egin nuen alako hori, nire repertorioko pieza hartu, eta lotu, eta luzatu, moztu, eta alako... Gauzak. Ondo, eta zer moduzkoa da zure musika zine-pantaian ikustea, adibidez Almando zen lanetan, eta zer sensazioa aurkitzen duzu pantaia horren jartzen den? Almando zen kasuan, Simpo Fantasmaren kasuan, oso berezia ze musika eginda zegon. Eta berak hartu zuen nire diskoa, beratziga bera pieza, disko hortako 5 pieza eta trioen diskoko beste 2. Eta orduan musika hori eginda zegon. Eta nik, musika hori entzutean eta zinean, musika horri beste dimentsio bat. Topiko bat dirudi, baina horrela... Bai, ze, musika hori niretzat zen gauza bat, edo nik irudi bat neukan, eta derrepente beste irudi batzukin batera ikusten nuen, edo entzuten nuen, eta oso gauza flipantia izan zen. Eta esperientzia oso polita. Gero egin genuen gainera zenbait zuzeneko, hemen eta Bilbon, eta Baionan, bai. Eta oso polita izan zen. Gainera Koldok esaten zigun, zuk joza zuen nahi dezuena, ez dezue jo behar diskoan, askatasun hori eman zizuen. Bai, nahi dezuena. Zezu ere zinemazale amorratua zara, eta zure sareetan aski ezaguna da zure zaletasun Alberto Iglesias komposatzea. Zergatik, zer ikusten duzu bere musikarengan? Bueno, nik zineman entzuten deten musika onena da niretzat, nire iritziko. Berea da. Bai. Eta ni beti entzuten dudan, bere musika entzuten dudan bakoitzean beti harritzen nau bere musika, beti daka ertz berri bat, edo nola mugitzen du orkestra, nola timbreak nola hilabiltzen ditun, nola gustartzen du orkestraren soinua eta elektronikarena, sartzen ditu sinteak eta ez du ematen eta ez dira entzuten. Entzuten dira, baina naturaltasun osoz. Eta beti usten nau, eta nire ikusten diozunari balio erantzi bat ematen diolako, ez? Hori da, nik uste adibidez azkeneko, Almodovarren azkeneko pelikula, beste pelikula bat izango litzake, obvio, ez da? Baina berak ematen dio beste zea bat. Eta lehengoan ikusi nuen adibidez, nola zen? The Brother Sisters pelikulan. Eta ez nekin pelikula horren kompositorea zela Alexandre Desplat, gustoko bere lana ere. Eta harrigarria zen, zere entzuten nuen musika eta ez zuen ematen western bat da, ez da? Eta ez zuen ematen, oso musika librea zen, eta gero kreditoetan irakurri nituen, ostia, Alexandre Desplat, ez da? Nola egite dute hauek, nola egite dute espero ez dezun gauza bat, pelikula bakoitzean, ez da? Eta zinetik literaturara, zu ere irakurle
amorratu ez dakio, irakurtzen duzu eta askotan irakurtzen zaitugu, bazuk eleberrien ingurun dauzkazune iritzik. Eta Arkaitzkan oren Fakirraren ahotsari buruz, zer moduz ikusten da bat eleberri batean? Berak esan zidan, liburuaren aurkezpenean esan zidan, Imanol ezagutu zenutenok kontuz, txip aldatu behar duzu. Nik, hor, nire pertsonaia ez da importantea, ez da pertsonaia importantea novelan, eta ez dauka ez zer ikusirik nirekin, baina ez da importa oso barri nun hori irakurtzean. Hala ere, rekorrizitu nuen nire burua, eta niretzat kristo novela da. Claro, nire naiz oso impartziala, nik ezagutu nuen Imanol eta musikari asko eta bizi izan dugu Joiesen emanaldia eta Sarriren zea. Orduan ezaguna egiten zain mundu hori, mundu... Bizi izan dezu, bertatik, bai. Orduan ni disfrutatu nuen novela hori. Eta ikustea nola musikariei izenak eta dana aldatzen zuen Arkaitzek, hori oso polita izan zen. Ondo, zineman ikusten da zure musika, nobeletan zuzeu agertzen zara. Oso gauza bitxiak. Eta Donostian gaude, Kelerren, zu Donostiarra zea, eta orain udan datorkigu jazaldia, musika magostaldia, zinemaldia, kulturzale batentzako garai oparoa da. Eta gero bakoitzak bere Donostia bizi du, ez? Baina zuk, zer da Donostia, zein da zure Donostia zuretzat? Ni Doiola auzokoa naiz. Eta etorri nintzen Grosera orain dela 8 urte, 7 urte. Orduan, Loiolan ni neukan harremana Donostiakin eta Martutenekin eta Astigarraga eta Aranekin, beraz. Baina, hemen ondo da Donostia, oso interesgarria, polita, oso. Kulturbizitza handiarekin, ere? Bai, oso interesgarria, baina oso ondo dago eta alde hortatik oso gustora hemen eta erdian eta dana 5 minutura oso gustora. Bestalde, turisten inbazioa, gure etxean badakagu turistak. Lehen nire gure etxe gainean eta bain lehenengo pisuan eta moleste bada. Eta adibidez beste gauza batzuk badauka hiri honek, eraikin batzuk haidia... Desagertzen? Bai, Grosekoa, Mirakruz kaleko hori, edo San Martin merkatuarena, edo hainbat gauza egiten haidia eta ez dakit zein da irizpidea, edo bai, diruarena, edo ez dakit. Eta alertatik ez... Horrek pena ematu izuelako gauzek... Asko, ze galtzen da hiriaren... Xarma hori ez? Bai. Eta azkenean ez dakit zer egiten nahi gehan. Bai, politikari batzuek esate dutena, ez da, hiri europear bat eta ez dakit. Dirua eta progresoa eta ekuazio hori ez da oso... Hortxe uzten dugu orduan zure hausnarketa hori, bukatzen joan barra daukagu. Josara, elkarrizketa hasi dugu zure disko berria iragarriz, horren berri izango dugu, baina horrez gain, ze beste egitasmotan zabiltza murgilduta? Diskoa bukatu eta orain hasikea, ni hasi naiz, haiek badea hasi zidean orain dela hilabete batzuk, Lur eta Amets pelikula, Imanol Zinkunegi eta Joseba Ponzek haidia zuzentzen, eta produktora da Lotura, Juan Baberastegiren produktora. Eta bere alaba, Miren, da orain ekoizlea. Eta oso pelikula polita da. Lur eta Amets dira Utsue Alberdiren pertsonaiak, badaude ipuin batzuk. Eta Lur eta Amets bi ume eta historiaren aro ezberdinetatik pasatzen dianak. Eta oso divertigarria eta musika egiteko ere oso erakargarria. Eta hori bukatuta gero hasiko naiz Fermin Atxegoienek egin behar duen dokumental batekin, Euskaltzaindiaren mendeurrena dela eta,
Euskaltzaindiak eta ETBek produzitzen nahi dira dokumental hori, eta gidoia atxagarena, eta, horiek dira nire... Zuk musika jarriko diozu orduan. Bai. Aktore lanetan... Horreik lozez, ez da? Oso ondo, Jose Arraba, eskerrik asko eta zortean. Zuri. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.